Gustatzen zait asko italianoak nola erabiltzen dute goxogokiak. Nahiko klasikoak dira. Eta nahi asko gustatzen zait klasikok. Gustatzen zait Alemaniak eta nola erabiltzen dute frutu gorriak, frutos del bosque. Gustatzen zait ere nola erabiltzen dute arabiatarrak zea. Frutos secos, macrobióticos, eta nola egiten dute bere postreka azukre ipe, turroiak, zea, jaleakin, eta gustatzen zaite baita.